People twisting up the truth, this ain't new to me. Since the age of 22, I've been using it. Zein da bilor? Kaixo? Baina emakumen, ez ara heldu zamarra ikasleak beldurtzen egoteko? Dynamite! Setting fire to the clouds at the speed of light. Going up like coming down, screaming. Superman's kryptonite. Blowing up dynamite. Dynamite! Ematen duenez, zure laguntxo berria ez dabilen ben inguruan, ez? Ni... Akaso indiot, eta nire lagunei kontatu diat. Zure liburuak asko gustatzen zaizkizu, ez da, Irene? Baina, Irene, liburutekian egon behar dute! Jakin aldaiteke zertan ari zareten, utzi neska gaixoa lurrean. Duen aurpegiekin geratu naiz batez ere zurearekin, andereñoa. Venga, guazen, hau dana kentzen lagunduko dizut. Eixo, Polita, dei bat egiten lagunduko diazu? Bai, noski. Baina zerbait utzi dut barruan. Zuk laguntzen badiazu, nik ere lagunduko dizut. Bai, bai. Aiba! I. Moztu aria. Nor zara? Bale, ni naiz. Harrapatu nauzu. Zertan ari zara? 2 hilabete pasa dira. Ez didazu deitu, ez didazu idatzi. Faltan botatzen zintudan. Nik ere faltan botatzen zaitut. Egiten genituenen gauzak divertigarriak ziren, baina... Bueno, a ber, ez dakit hitza divertigarria den. Oraingoan ezin naute kanporatu. Horregatik ezin dugu hitz egiten jarraitu. Zuk arazoak erakartzen dituzu. Grazia egiten du hori zuk esatea. Jontzu, ez da momentua. Bueno, ez didazu tur bat egingo? Behintzat jarri dezakezu zure gizakia zala. Berdin dio, Mari. Ikusi. Listo. Eskerrik asko. Ondo zaude? Ze tontakeria esan dudan, nola egongo zara ba ondo.
Ez, berdin du. Ohituta nago. Entzun, eskeskatu. Hau dan aldatu egingo da, zin egiten dizut. Eta nola dakizu. Ni zu ezalakoa nintzelako. Benetan? Bai, ni ere erasotzen induten. Baina egun batean dan aldatu zen. Ni bezalako beste emakume batzuk ezagutu nituen baztertutako emakumeak. Aizpatasunez haien taldera gonbidatu ninduten. Eta ordutik, elkarrekin, min eman izan digun, ematen digun edo eta emango digun bakoitzari ordainarazi egin diogu. Badakizute, joan egin beharko nuke, berandu da. Baina oso ondo pasatzen ari gara eta... Ja, baina bihar klasea daukat, eta... Venga, ez zaitez joan, oraindik gauza asko dauzkat zuri erakusteko. Ni... Ez dituzu naturaren sekretuak ezagutu nahi? Esan duzu gutariko bat izan nahi? Bai, itxura ona dauka. Jaun ilunaren markarekin gurakelarrearen parte izango zara, eta... Eta zer esango diezu horrela ikusten bazaituzte? Inautiretarako makillajea probatzen ari naizela. Mari? Bai, Jontxu. Bera ere inauterietarako makillajea probatzen ari dela uste duzu? Hainik ez dut zurekin agaldu! Esku horiekin ukitu duzu zure ama? Jontxu, babestu ezazu. Zergatik daukazu azala urdina! Detergente gehiagi, bai? Guazen! Jontxu, ez duzu gatz pizka bat izango, ezta? Ez nekien gaur sukalaritza klasea geneukanik. Baina zertarako nahi du gatza? Sorginak gozatu gabe xoxo xamarrak geratzen direlako. Bale, ez gaude brometarako. Honeraz bada, txarrera egon beharko dugu. Isu polite, sorgin bat izaterakoan zer sentitzen den jakin nahi duzu? Eta zuk, diskotekako bola bat izaterakoan zer sentitzen den, jakin nahi duzu? Begira, orain gertatu den... Etorri nirekin. Uste nuen desagertuak zen dutela? Ez gara etengabe gure existentzia goraipatzen aritzen. Bai, etorri nirekin. Bale, sorginei buruz. Hitz egiten ari gara sorginei buruz. Ta liburu zaina zertzen, sorgin bat? Ez zen sorgin bat. Heavy metal talde batekoa zen. Eta lehertzerakoan agertu diren argi diziratsuak, efektu berezi bat. Horiek izan ziren nire hitzak lehenengo aldiz bat ikusi nuenean. Jendeak errealitatea razionalizatzeko ohitura dauka. Ta zu? Zertzara? Aldaforma bat, baina nahiago dugu aldiztotxo. Bale, eseri egin beharra daukat. Ez eritaz zaudeia. Ba orduan zutitu egingo naiz. Aizu Mel, Nahiago dut Karmele. eta hau? Eta zergatik dakizuzuk hainbeste sorginei buruz? Ba, sorgina dauden lekuan, haien aurka egingo duen jendeare badago. Ja. Eskerrik asko honengatik. Ez, zuretzat. Horrela hurrengo batean preste egongo zara. Horrengo batean, sorgin gehiago egongo dira? Ez sorgina bakarrik. Mundu hau zuek uste baino handiagoa da.
Niri oso txikia iruditzen zait. Monstro guztiak niri pegatuta dauzkat. Bai, baliteke hala izatea. Horregatik entrenatu behar duzu nirekin. Esan dezaket ezetz. Esan dezakezu. Eta agian egunen batean hil ere egin zaitezke. Ez dakit, baliteke zuek biok lagungarri izatea. Nik ja laguntzen nion zu agertu baino lehen. Ni nintzen amua. Nik ez dut amua izan nahi, Inor ez da moa izango. Jontzuken dut, anoski. Bueno, emozio gehiegi gaurkoz, zoazte etxera berandieta. Honek esan nahi du, gaizkiaren kontrako talde izango garela. Eta hau izango da gure kuartel nagusia. Mamo rapariak bezalakoak izango gara? Gehiago izango gara mamua artaburuak. Gudarien armada. Heriotzaren kuadrilla. Sorgin eiztariak. Uste duzuen lortu dezakegula nik kanporatua izan gabe. Uste dut botaka egingo duela. Irene! Etzenuke toki ilunetan bakarrik ibili behar. Bizia galdu zenezake. Eta zuk ezenuke itzaletan gorde behar. Irribarrea galdu zenezake. Abisatera etorri naiz, berpistua. Berpiztua. Zu zeinen? Sorginei, geinuei eta juntasunaren indarrei aurre egin beharko diena. Bera da, Bale, uste dut botika aldatu beharra daukazula, Zerbait zure bila dator, berpistu. Eta segi izenarekin. Abisatzera nator. Kontu San Juanen errautsekin. Beira, ez dakit zen erabe mota naizela uste duzun, baina nahiago dut parrandan egitea. Zinemara joatea, lagun... Sorginak eiztatzea. Nor zara? Lagun bat. Deitu idazu Lea. Bale, lagun. Eta zergatik erabaki duzu ni estalkeatzea? Mundu guztia enteratu da herri honetara iritzen naizela. Rock, won't you hide me? Run to the rock. Rock, won't you hide me? Run to the rock. Rock, won't you hide me? Aizpak, San Juan gauean, mundua gurea izango da. Sorginkeriaren osagai oso gutxi falta zaizkigu. Eta San Juanen errautsekin, mundua menperatuko dugu. Ez gaitu inork geldituko. Mari Mendoza? Hemen.